Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jarda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokaz pitaz Egunon, arratsaldeon eta gabon. Euskal futbolaren, euskal zango baloiaren zale guztioi. Hementxe gara beste behin, zuen saio kutxunenean, soropilean. Gaurkoan gainera ez da saio arrunta, saio berezia da, badakit beti aipatzen dudala hau, baina gaurkoan denboraldiko azken saioa dugu, munduko kopa ere amaitu da, jokalariak atsedena hartzera doaz, eta beti bezala astero nire alboan dudan Jose Mari Ibarburuk ere merezi ditu oporrak, beraz gaurkoan azken saioa izango dugu, baina hasi baino lehen, Jose Mari, arratsaldeon, zer moduz gara? Arratsaldeon, Josu. Bai, eduki dugu, ez, munduko txapelketaren aitzaki hau, denboraldia soropian lehen denboraldia luzatzeko, hilabete inguru. Eta oporrak bai, merezi ditugu, zuketanik, baina ni behintzat, bihar ere, lanera noa. Ez dakitzu nola zabiltzen, baina bai, guk ez dakagu, ez ditugu futbolarien oporrak behintzat. Baixa, zoritxarrez eta zorionez esango nuke, bihar ere lana egitea tokatzen zaigu. Egia ni beroaldiarekin pixka bat patxaltzen naizela, hori ere aitortu behar dut, Bai. ez dakit zuri ere gertatzen zaizun, baina 5 minuturo, 6 minuturo nik ere hidratazio atsedenaldiak merezi ditut eta egiten ditut. Baina bai, lan egitea tokatzen zaigu, baina kasu honetan, Soropileko lehen denboraldia gaurkoan amaituko dugu. Eta munduko koparekin batera amaitu dena, Armaiako porra izan da, pixka bat errepasatu nahiko nuke. Nire kasuan aitortu behar dizut, Jose Mari, agian gehiegi arriskatu nuela munduko kopa honen hasieran eta Uzbekistanen aldeko apustua garesti xamar irten zaidala, Bai. baina kontua da, badugula txapeldun bat, kasu honetan Principito izeneko erabiltzaile bat gailendu da, 27.000 puntu baino gehiago egin ditu, bigarren postuan Endika, Bilbo aldekoa, Bizkaitarra, hemen informazioaren arabera, eta hirugarren postuan, ez dakit nola ohartu zen Armaiaren jokua martxan jarriko zela, baina hirugarren postuan Usurbiletik Michel Salgado. Bai, gainera munduko kapanen hainbat aldiz ikusi dut palkoan, Espainiaren partidoetan, beraz ez dakit. Enekien Usurbildarra zenik, hori bai, baina bai, hor ikusi dut podium kuriosoa, ez? Lehenengo postuan Printza Txikia eta hirugarrenean Michel Salgado. Ez dakit irakurrita daukatun, Printza Txikia liburua. Ez, hasi nintzen nire frantsesa hobetu nahian liburua frantsesez irakurtzen, baina lehen horritik nintzen pasa. Aitortu behar dut ez duela amaitu, eta irakurri gabe duela. Baina, segurazki Michel Salgado bai irakurri duela, bakigu benetan tipo jakituna dena, ez, asti bat, eta hortxe, zuk aipatu duzun munduko kopako hainbat partidutan ikusi du Armaian, baina bi Armaietan partida ikusten eta baita jokoan ere, eta gure kasuan, ez du ahaztu behar, Soropileko ligatxo bat ere sortu genuela, bertan 81 pertsonek hartu dute parte, eta bertan ere Principito nagusitu da, beraz Principitok sari bikoitza izango du, alde batetik bodegoian, Antiguoko bodegoi tabernan 2 pertsonentzako otordua irabazi du, eta ez hori bakarrik, Aginagako sagardotegian ere, 2 pertsonentzako otordua, beraz, geratuko zaigu Principito, bigarren postuan Sagrantana, hau Gasteizik, Arabarra, eta hirugarren postuan Imanol Arruti. Beraz, hauei zorionak, podiumean geratu dira, baina hemen saria lehen postuan dagoenari emango dugu, nire kasuan 81 pertsona hauetatik
hirugarren postuan geratu naiz, beraz, ez naiz bigarren mailara Bai, jaitsi, baina jaistekotan ibili naiz, eh? bai, ez esan beharra dukat, ez genuela elkarrekin hitz egin porra egiterakoan, baina Ez. zu 73. Ara? galitu zera, eta ni 72. Kasualidade handia, puntu batzuengatik irabazi ez dut, baina gure parte hartzea esan daiteke tamalgarria izan dela, ezta? Bai, argi geratu da hemen hitz egiten aritzen garela normalean, baina adituak ez garela, hori argi geratu da. Beraz, horixe, ba, zorionak parte hartu duzuen guztioi, eta nola ez irabazleei. Badakigu, liga hasten denean ere harmailan ba, beste joku mota batzuk ere topatuko ditugula, ziur aski liga hasten denean ba, euskal taldeekin ere antzeko porrak egiteko aukera izango dugu, beraz, ba, hemendik ere gomendioa jarraitu harmaila bere sare sozial guztietan eta Mhm. harmaila.eus webgunean ba, hortxe, topatuko duzue porra egiteko aukera. Baina orain bai, Josemari errepasatu beharko dugu munduko koparen amaiera hau, bi partida garrantzitsu izan ditugulako, bueno, garrantzitsua bat izan da, besteanik esan izun, hirugarren eta laugarren postu hori, Alpatu genuen, bai. patxanga moduko hori, ba ez dakit nik jokatu beharko litzatekeen partidu bat dela, aipatu zenuen, munduko kopa batean gol gehien egin diren partida, hirugarren eta laugarren postua jokatzeko partida bat izan zela, ez? 7 eta 5 amaitu Bai, hori zen da. partida bat. Jazz Fontainek errekorra lortu zuenean, mundial batean 13 gol eginez, ba hori, orintxen ez goratzen, 3. eta 4. postuan gol pila egin zituen, eta Hori da. horrekoan ere, ba, Mbappek ere aprobetxatu zuen, eta pare bat ere egin zituen. Eta Messi, bai, klose aurreratu du mundial honetan, eta Messi ere aurreratzea lortu du mundialen historiako golegile nagusi bezala, ba, partida honengatik ere, bai. Ba, horrelaxe, 4 eta 6 amaitu zen hirugarren eta laugarren postuko partida hori, Ingalaterrarentzat brontzezko medaila, edota hirugarren postua. Em, Lehen zatian huts eta lau aurreratu zen Ingalaterra, Didier Deschamps gogoratu dezagun, Baionarraren azken partida zela, Frantziako hautagai bezala, ez dakit nik bereziki pozik egongo zen atsedenaldia iristerakoan huts eta lau galtzen joan da, baina ondoren, bueno, ba, pixka bat espabilatu zuen Frantziak, 3 eta 4 markagailuarekin ere jarri zen, baina azkenean 4 eta 6, Mbapperen kasuan aipatu duzun moduan, ba, bueno, pare bat gol gehiago egiteko aukera izan da. Aurtengo munduko kopako golegile nagusia izan da Kylian Mbappe, guztira 10 gol egin ditu, eta ez hori bakarrik, munduko kopan, historikoki, ba, gol gehien egin dituen jokalaria da, 22 gol egin ditu 22 partidetan, beraz, ba, bueno, errekord berri hori lortzeko baliagarria izan zen beretzako partida, baina Mhm. gainontzekoan gauza gutxi jokoan, eta esan bezala, Didier Champsen agurra, diotenez, oraindik ez da ofiziala, baina oso gutxi falta da ofizializateko, Zinedine Zidane izango da Frantziako hautatzaile berria. Bai, bueno, asko aspalditik zegoen zurrumurrua, eta badirudi azken egunetan zurrumurrua baino gehiago badela, eta, beno, Zidanek entrenatzaile biblide laburra du, baina garaipenez josia, beraz, bueno, Frantziako selekzioak nik azkenan pentsatu dut ere behar zuera aldaketa bat, naiz eta Dechampsen lana gehiago edo gutxi gozatu, baina bikaina izan da, 2012an hartu zuen Frantziako selekzioa, eta Mhm. egin ditu sekulako emaitzak lortu ditu, ezta? Bueno, 2016ko Eurokopan bigarren postua, 2008ko mundiala irabazi zuen, mundialean 22an berriro ere txapeldun orde, eta bueno, akaso txarrena azken Eurokopa izan zen, baina bueno, mundial honetan ere azken final aurrekoak arte nahiko paper txukuna egin du, beraz, bueno, Mhm. baditu emaitza honak, oso ibilbide luzea, selekzio batean ez da askotan ikusten horrelako entrenatzea luze bat, eta bueno, ikusi beharko da orain zer egiten duen Dechampsek, oraindik nik uste badituela urteak entrenatzen segitzeko, 57 urte ditu, entrenatzaile Bai. baionarrak, eta ikusi beharko da, Zidanek ze eraman dezaken Frantziako selekziora, ze aldaketa emango dituen, eta bueno, hori esaten da, Zidanek Madrilen lortu duenaren erdia egingo balu, gutxi etzen izango Frantziako selekzioarentzat. Bai, bai. Egia da, aipatu duzu moduan, ibilbide nahiko berezia duela entrenatzaile moduan Zidanek. Kasu honetan iruditzen zait bere perfilagatik nahiko hautagai egokia izan daitekeela Frantziako hautatzaile izateko, gora ezagun Real Madrilen, ba, bueno,
aldagelan izar asko izan zituela eta hori kudeatzen oso ondo jakin zuela, eta kasu honetan Frantziak ere izar asko ditu, izen potoloak, eta ziur aski hori kudeatzeko oso pertsona aproposa izan daiteke, eta ikusiko dugu, nola doan Zidanen etapa berri hau Frantziako selekzioarekin, baina esan bezala, munduko kopa honetan laugarren geratu dira frantziarrak, eta finalean aldiz, igandean jokatu zen final horretan, munduko txapelduna zen Argentinak, ezin izan zuen Espainia garaitu, eta azkenean, luzapenean, prorrogan, Ferran Torresen gol bati esker, bat eta huts nagusitu zen Espainia, partida ikusita Jose Mari, esan dezakegu, txapeldun justua izan zela, ez? Hasieratik nagusi izan zen partidan, ziur aski 90 minutuetan irabazteko moduko merituak egin zituen Luis de la Fuenteren taldeak, ez zuen asmatu, Dibu Martinez ere oso fin ibili zen ATP-an, eta azkenean 90 minutu horietan huts eta huts amaitu zen, prorrogara joan ziren, eta bertan gola egiteko gai izan ziren, baina nire ustez, nire uste apalean, esan bezala, oso nagusi izan zen Espainia, eta munduko txapeldun berria da, Espainia. Ez dakit nola ikusi zenuen partida, Jose Mari? Bueno, sofan eserita, eta kanpoko zarratetik urrun ikusi nuen partidua, baina bai, kirolar lebantzor soilik zentratuta, txapeldun nagusia, eta nagusitasun oso izan da Espainia. Egia da, 90 minutuak ez zirela mundialeko 90 minutu interesgarrienak izan, naiz eta Espainia gehiago izan zen, Argentinak pixketere espero zen, zatzean sartutako talde bat, Mesik inspirazioa aurkitzen zuen nonbait, egurra ere banatu zuten, espero zen bezala, eta azkenean, 83. Minutuan, 10 minutu lehenago Enzok horia ikusi zuen, eta 83. Minutuan, sekulako txorakeri egin zuen, hanka oso berandu utzi zion Pauku Garsiri, eta bigarren txartela ikusi zuen, merezitakoa, eta luzapenean, Espainia gehiagoa zen 11-11aren kontra, luzapenean, oraindik eta gehiago izan zen, eta azkenean denbora kontua zen, eta 106. Minutuan Ferran Torresek aldaratze bat jaso zuen area barruan, eta ez baroia saretara bidea zuen. Beraz akaso Espainiak zalantzak utzi zituen lehen partiduan, Cabo Verderen kontra, baina hortik aurrera geroz eta gorago joan da. Eta txapeldun nabarmena izan da, nik uste txapelketan ikusi dugun selekzio honena izan da, eta nagusitasun gehiena erakutsi duen. Gogoan dut munduko kopa hasi aurretik gure pronostikoak egiten genituenean zuk Espainia aipatu zenuela favorito nagusi bezala, nik gogoan dut nire kasuan Frantzia hautatu nuela. Egia da nik Espainia kaso 3. eta 4. favorito bezala kokatzen nuela, baina enuen espero horrelako maila, eta gainera munduko kopa honetan azten joan den talde bat izan da, aipatu duzu moduan lehen partida horretan Cabo Verde handiaren aurka, ezin izan zuen golik egin, eta joku aldetik ere abiadura falta zitzaion Luis de la Fuenteren taldeari, baina ondoren partidak aurrera joan diren heinean, azten joan den selekzio bat izan da nabarmen, eta bereziki final erdietan eta finalean erakutsi duen nagusitasuna, nik enuen bat ere espero. Hau da, behintzat niretzako harridurarik handiena, bereziki, Frantzia eta Argentinaren aurka, kanpotik ikusita, badirudielako, Frantziak edo eta Argentinak ez zutela bat ere partida ona egin, baina hau, hein handi batean, Espainiaren meritua izan da, ez? Oso talde dominatzailea izan da, aukera handiak sortzen zituen taldea, baina batez ere, aurkaria oso txiki egin duen selekzio bat. Frantziaren kasuan, zirudien, ez zela beste munduko ezer Espainiaren aurka jokatu zuenean, baina argi erakutsi du Frantziak beste taldeen aurka, ikaragarrizko potentziala zuela, ikaragarrizko taldea zuela, eta beraz, Espainiak oso ondo egin duen zerbait, aurkariak minimizatzea izan da, eta bai final erdietan, eta bai finalean oso ondo ikusi da hori. Nik Argentinarekin zalantza batzuk banituen, gehien bat munduko kopa honetan izan dituen aurkariak ez direlako bereziki potenteak izan, eta bestetik Mesirekiko dependentzia oso nabarmena erakutsi duelako, eta finalean aldiz, ikusi zen Espainia talde hobea zela, eta ez hori bakarrik Messi etzen azaldu, Espainiak ez zion utzi azaltzen, eta baloia ikutzen zuen bakoitzean, kasu honetan, Unai Simonen areatik oso urruti ikutzen zuen baloia, eta etzen badere gustora ibili Rosariako izarra, beraz, esango nuke
oso nabarmen nagusitu zela Espainia, eta Argentinaren kasuan, ba, bueno, jarrera eta borroka ez zirela falta, baina futbol oso gutxi edukitzutela Scaloniren mutilek, eta besteak beste, ba, bueno, ba, Cuti Romero eta konpainia min hartzen hasi zirenen ere gauzak are gehiago zaildu zirela. Bai, bueno, ba, egia da Messi etzela gertu da zioten utzi, baina, bueno, zaztu behar erogeita meretzi urte dituela jokari argentinarrak, eta, bueno, meriturik ezin zaio kendu, egin duen txapelketari, bere selekzioko izarra izaten jarraitzen du. Ez dut uste, berrogeita hiru urterekin beste munduko txapelketa jokatzea iritsiko denik, baina ikusi beharko da, bintzat, bueno, hemendik bintzat futbolari eman dionagatik eskerrik asko, sekulako jokari puska izan da, Messi, baina bai, Espainiaren lan ikaragarria izan da, atzeko lerrotik hasita batez ere Aimeric Laporte eta Pau Guarsik egin duten txapelketa ikaragarria izan da. Rodrik, Guardiolak duela hilabete batzuk abisatu zuen, larri batetik zetorrela Rodri, bere maila horrena berriro munduko txapelketa inguruan berreskuratu zezakela, gutxo gara berrela izan da. Eta bueno, gero azkean talde lan oso on batetik, ba, taldea eraiki du, Luis de la Fuente ere asmatu du, noiz sartu aldaketak, noiz ez, eta aldaketekin asmatu du. Eta egia da, ba, kaso bari, Mbappé, Harry Kane, Haaland edo horrelako izarra handi baten izenik eduki gabe, ze azkenian Lamine Yamal, bueno, nahiko justu iritsi da Bai, munduko kopontora, baina bueno, talde lanarekin eta ba, oso ondo asmatu du Espainiak partida jokatzen, aurkaria txiki egiten, eta naiz eta ez izan oso selekzio goleatzaile bat, ba bai, behintzat beraien, bai, talde honena izan da, eta bueno, horri ikusten da, askotan ez futbola taldena da, futbola talde lana dela, atzetik ere aurrera erekitzen den kirola, eta bai, zuk esan duzuna, bai, txapeldun merezitako txapelduna Espainia, eta beno, ba, bai, egia, eta bueno, Argentinari dagokionez esan duzuna, bueno, final aurrekoetan egia da Inglaterren gola jaso eta gero aurrera pauso bat eman zuela, ez dakit gehiago izan zen Argentinaren aurrera pausoa edo Ingalaterraren atzera pauso klasikoa, ez? bai. Badakigu Ingalaterra betiko txorakerietan ibili zen. Akaso zeo ze gehiago izaten ari zenean, ba, inork ulertzen ez duenean oso atzera pauso nabarmenaz eman zuen, Argentinak aurrera eta aurrera jarraitu zuen, eta egia esan utxeta batekoa eta gero Argentina oso nagusi izan zen, eta azkenean, ba, finalera, ba, merzita pasatzen, naiz eta, bueno, un minutu gutxetako kontua izan, baina bai, Tuchelek kritikak jaso ditu, Bai. meretzetakoak, ez zituen faldaketekin ere oso, ez dakit oso, bueno, bai, konservadorea edo nola ditu, baina bai, Ingalaterrak, hanka eta erdi finalean zuenean, ba, sekulako akatxe egin zuen Tuchelek nik uste, baita taldeak ere ez zuen asmatu, eta bueno, Argentinak bai, azken finalean joritsi zen, kaso mundial honetan presia gutxio zeukaten 2022ko irabazi eta gero, eta kaso jendeak ez zituen espero hain ondo, baina bueno, finalean joitxir ziren, eta bueno, bai, han ibili ziren finalean, baina bai, finalean ezer gutxi egin ahal izan zuten, Lionel Scaloniren jokariek. Mhm. Bai, Ingalaterra aipatu berri zuela, ia azkeneko txapelketetan, bai munduko kopetan eta bai Eurokopan, pixka bat antzeko joera bat errepikatzen ari dela, oso, bueno, azkeneko faseetara iristen dira, finalerdietara edo finalera, baina badirudi beti zertxo bait falta zaiola, munduko kopa honetan aipatu genuen, deialdia egiterako momentuan kritika asko jaso zitzuela Thomas Tuchelek, jokalari garrantzitsu asko deialditik at utzi zituelako, baina, bueno, nire ustez ulertu zitekeen erabaki bat zen, azkenean aipatu genuen, hau ez zela draft bat, hau ez da all-star bat, berak talde jakin bat eraiki nahi zuen, eta ziur aski lortu du, finalerdietara iristea ez da emaitza txarra, ez da gutxiago ere, baina sentsazioa da finalerdi horretan markagailuan aurretik jarri ondoren, bere planteamendu hori ez zela egokia izan, oso nabarmena izan zen atzera pauso hori, eta lau pertsonako lerroarekin jokatu beharrean, ba, bost defentsekin jokatzera pasatzea ez zela bat ere erabaki ona izan, eta Argentina ba, bereziki indartsua sentitzen den momentu horretan, ba, alderantzizko zerbait egin bertzen ona, ez? Nolabait baloia zuk hartu, baloi jabetza zuk izan, eta Messi eta Enparauak ba, are hartzetik urrundu, guztiz kontrako egin zuen, hor sentitu zen Argentina, eta esango nuke
kritikak oso normalak direla, merezi dituela Tuchelek kasu honetan, eta ez hori bakarrik, partida hori galdu ostean, hainbat adierazpen egin ditu entrenatzaileak, eta berak aipatu du, berak egindako aldaketa horiek bere ustez ez zirela defentsiboak izan, ez zutela atzera pausorik egin ingelesek, beraz ez dakit nola amaituko den Tuchelen etapa hau Ingalaterran, baina badakigu Ingalaterra oro har herrialde berezia da eta futbolarekin duten harremanare oso berezia da. Tuchel Alemaniarra da eta hasiera batean ere dagoeneko hori nahiko polemikoa izan zen, zerrari da, Bai. eta zerrari den hemen Alemaniako entrenatzaile bat Ingalaterrako selekzioak gidatzen, baina ea nola amaitzen den etapa hau, esan bezala finalerdietara iristea ez da emaitza txarra, ez da gutxiago ere, baina azkeneko sentsazio horiek ez dira onenak izan. Baina, bueno, dakit, Laster Eurokopa dator, hemen dena oso azkar doa, eta okerrez banago, hurrengo Eurokopa, 2028 urtean jokatzen dena, besteak beste Ingalaterran jokatuko da, beraz, it's coming home hori askotan aipatzen dute, etxera dator, azkenean etxera ez da inor iristen, baina, kasu honetan, 2028an, it's coming home hori, benetan betetzen den, Tuchelekin, eta Tuchel gabe. Bai, it's coming home Irlandarren baimenarekin, beti ere, noski? Irlandan ere jokatu baitelako, baina bai, eta hori ez, askotan esaten du, esaten da ez, ingelesek asmatu zutela futbola, baina beste herrialde batzuk gehiago garatu zutela, ezta? Brasilek ere, kasu enten ez da adidonena, baina historian zehar behintzat. Baina hori, bai, zuk esatu dago oso azkar da, ikusiko da ze gertatzen den Tuchelekin, baina, bueno, ez dakit, orokorrean ze zaporerekin leitu ziren mundial berri honetaz, 48 taldeko mundial honetaz, egia da, hainbeste talderekin ere izan dela historiako mundial golegien izan da, 308 gol sartu bait dira, baina hala ere, 2,86 gol sartu dira partiduko beraz ez da ere talde kopuru batiko bakarrik izan, oso talde, oso mundial, golez betetako mundiala izan da. Eta, bueno, eta Frantzia eta Inglaterra izan dira gol gehien sartu dituztenak, 20 gol sartu bai dituzte bi taldek. Orain pixka bat munduko koparen formatu aipatu duzula, lehen aldiz hainbeste talde izan da. Ez dakit zein izan den zure sentsazioa, baina nire sentsazioa da munduko kopa amaituta, eta baita amaitu baino lehen ere, lehen fase hori amaitu zenean, iruditzen zait, ez dakit taldeen kontua den, baina 3. postuan geratzen diren talde honenak hurrengo fasean egon alizatea, niri pertsonalki ez zait gehiegi gustatu, alde batetik iruditzen zaidalako oso merkea dela eta oso erresa dela hurrengo fasean egotea, 3. postu horretan geratzea ez da bereziki zaila, baina batez ere, iruditzen zait formatua ez dela bereziki justua kontuan izanik, 3. jardunaldi horretan, azkeneko partida jokatzen zituzten taldeek, dagoeneko bazegiten haien aurkariek zer egin zuten, beraz, 3. postu horretan borrokan zebiltzan talde askok, pixka bat begiratu zuten ea zeintzen komen zitzaien emaitza, eta ez arriskatzearren, batzuk bazekiten berdinketa bat nahikoa izango zela, eta golik ez jasotzea nahikoa izango zela, eta iruditzen zait hori abantaila oso handia dela talde horientzat, eta formatu aldetik iruditzen zait ez dela oso formatu erakargarria, eta lehen multzo horretan jokatzen diren partida askok, interesa galtzen dutela, ez? Orain arte munduko kopan zuk bazenekien aurreneko partida galduz gero, hortxe, kolokan zinela, eta bai hurrengo bi partidetan, ziur aski garaipen bat lortu eta beste puntu bat ere lortzeko beharra izango zenuela, eta kasu honetan, iruditzen zait, lehen fase horretan jokatzen diren partida askok, ez dutela gatzik, eta kasu horretan, niritzait bereziki gustatu formatua, gero gila da, beste talde gehiago eta selekzio gehiago ikusteko aukera izan dugula, gehien bat Cabo Verderekin gozatu dugu, oso historia polita izan da, baina, beste talde batzuk ere izan ditugu, Uzbekistan, Kurazao eta konpainia, nik trintxerpeko areto futbolaren patxanga batean maila gehiago ere ikusi izan dut, ostegun arratsalde batean, baina, hemen nik ere horrekin gozatu dut, beraz, ez dakit, formatu aldetik nik gauza desente aldatuko nituzke, baina oro har gol asko izan dira eta gozatu dut partidekin, baina esan bezala, nik hemen gauza desente aldatuko nituzke.
Bai, nik ere, bueno, ados, ez? Bueno, herrialde berriak, selekzio berriak eta, bueno, historia berria eta politak ikusteko aukera izan da, baina hori da zalantza handiena, ez? Hirugarren sailkatu horiek, aber, sailkatzea ez dakit justua den edo ez, bai, zuk esan duzu, azken partidan asko, ba, oso espekulatzera irtentzen ziren, inongo arriskuak hartu gabe, eta bueno, hori bueno, gu pixkat, bueno, erdi gaztea gara oraindik ez da, eta 2006an ikusi genuen lehen aldiz Eurokopan, hirugarren sailkatuak sailkatzen hasi zirela, eta okerrez banago Portugal hirugarren bezala sailkatu zena irabazi zuen lehen Eurokopa hori 2006an. En nago oso ziur orain, baina uste tala izan zela. Bueno, orain zurrumurruek ere badiote, Infantinok eta konpainiak hau ere baliko dutela, ba, kaso hurrengo mundialean, edo hurrengo ez dakit noiz, ba, 58 talde ordez, ba, 32 itzuli ordez, 74 joateko, orduan talde gehiago, partida gehiago, selekzio gehiago bai, baina bueno, akaso horrela, behintzat, berriro ere, bigarrenak bakarrik selkatuko liraketela, eta, bueno, ba hori ikusi beharko da, ze puntutan ino izango den egia, zurrun burrosko ikusten dira, ez? 74 talde, mundialak, bi urtean behin, ez dakit, 70 taldea asko iruditzen zain eri, baina, bueno, lehen nahiagako nuke, 70 talde 74 talde uki, mundiala bi urtean jokatzea baino, baina hori bakoitzaren gustua dira, baina, bueno, ez dakit egia izango da azkenean, baina, bueno, hori gertatuko balitz, berriro, izango lirateke lehen bitaldeak, urrengo fasera selkatuko zirenak, eta, bueno, berriro ere, ba, final amaseietan hasiko ziren kanporaketak. Mhm. Bai, munduko kopa badirudi geroz eta handiago egingo dela, badakigu FIFAren kasuan hemen interes nagusiak, interes ekonomikoak direla, ez zaie gehiagia xola zein diren parte hartzailea, baizik eta Mm. partida gehiago izatea, partida horien bitartez ba, ekarpen eta irabazi ekonomiko gehiago izatea, baina guri bereziki gustatuko litzaiguke, ba, gauzak normalizatzeko eta gure herriare kontuan hartzeko, ba, datorren munduko kopan, izan 58, izan 72, izan 105 selekzio, ba, euskal selekzio ere bertan izatea, eta nik hemen azpimarratu nahiko nuke, ba, munduko kopan zehar, bereziki zazpi baiet ekimenak egin duen lan guztia, munduko Bai, kopa hasi aurretik dagoeneko ba, gure selekzioa aldarrikatu dute, eta azkeneko hilabetetan ba, aldarrikapen asko egin dituzte Euskal Herri guztian zehar. Iruditzen zait berri pozgarria dela hau. Ez soilik munduko kopan, baizik eta, bueno, pixka bat gizartea esnatzeko ere balio izango duelako, eta datorzen asteetan, datorzen urteetan ere Euskal Selekzioaren alde lan egiteko, argi dago Euskal Selekzioak eta kasu honetan federazioak ere lan handia duela aurretik, baina lehen pausoa, ba, ekimen sozialak ere aurrera eramatea da, pixka bat gizartea mugitzea, eta iruditzen zait alde horretatik ere ba, berri ona izan daitekeela. Beraz, ba, datorren munduko kopa horretan ezagit Euskal Selekzioa iritsiko den, aipatu duzu gu oraindik ere gazteak garela, esango nuke datorren deialdian egoteko moduan ere oraindik egongo garela, veteranoak ikusi ditu, aurten ere, 34, bai, 38 urterekin, Messi 39rekin ere iritsi da, beraz, ba, bueno, Ochoa eta Cristiano Ronaldo berroiak pasata ja, así que, bai, horrelaxe, beraz, ba, bueno, 2030 urteko munduko kopa horretan, zerratik ez, baina, aipatu nuen, bereziki zazpi baiet taldeak egindako ekimena eta egindako lana, bai, hemendik ere asko geratzen zaigu egiteke, baina, bueno, asko, horrelako bai. podcast txiki egin eta Euskara bultatuz eta Euskal Selekzioa bultatuz ere, ba, ea lana aurrera eramaten dugun. Bai, bai, behintzen alde orden, bai, mendikan eskerrak eman, bai, horrelako ekimenak sortzen du jendeari, eta, bueno, mobilizatzen den jende guztiari Euskal Selekzioen alde, ez, bueno, jendeak badaukalako gogoa, ilusioa, eta bai, eta asmoa horrelako ekintzak horren emateko, beti danik amestu dugun zerbait da, Euskal Selekzioaren ofizialtasuna, eta guk ere herri bezala ere, ba, horrelako txapelketetan parte hartzea, sailkapen faseetan, akaso, gero Clementek agian ez gintuen puntuko txapelketa bateraino eramango, baina baina, bueno, jago barrasate izango da kasuan, jago barra bezalako jendeari ere eskerrak, ez delako isilik egoten horrelako kasuen aurrean, horrelako, eta bueno, pertsonai publikoak ere horrelako adierazpenak egitea eta beti da lagungarria, eta bueno, ikus dezatela ere, ba, Euskal Herria ez dagoela isilik, ez dagoela konforme daukanarekin, eta
Eta guk ere hemendikan, gure aletxoa jarri batzeko, jarriko dugu, ez? Gure ilusioa, bai, kirolarloan mintzat, bai, Euskal Herria beste selekzioekin konpetitzen ikustea da, eta zergatik ez egun batean, ez? Akaso 4 urte barru, akaso 8 urte barru, akaso gehiago. Orain Infantinoak hainbeste selekzio jarriko baditu, akaso mundial batean Euskal Herria eta Vatikano hiriaren partio bat ikusi ez dezake ere bai, baina baina bai, ez hori esan duzuna. Bai, hemendikan guk ere jarraituko dugu gure aletxoa jartzen, eta egun batean ametsak ez, egiak birden dietzken, baina zuk esan duzuna, horre arte iritsi arte lan asko dago egiteko, lan handia dago egiteko, eta pixka bat pauso bat gehiago eman beharko litzake, baina bueno, horrelako mugimenduekin ere, bada zerbait, eta horrela jarraituko dugu. Mhm. Gure sare sozialetan aste honetan bertan elkar banatu genuen bideotxo bat eta baita historia bat ere. Kasu honetan finalerdietan Frantziak galdu zuenean, Bai. Korsikako biztanleek bereziki ospatu zuten Frantziaren porrota, bertan aipatu genuen eta ikusi ez duenarentzat sare sozialetan topatuko du, baina 77 urtean Korsikak lagunarteko bat jokatu zuen Frantziaren aurka eta ezusteko amanez huts eta bi gailendu zuen Frantzia. Ez dakit gogoan duzun, Euskal Selekzioak Korsikaren aurka jokatu zuen azken lagunartekoa. Ez zen duela hainbeste izan, Ez. baina... Bai, gogoratzen dut, bai, ETB-n ikusi nuela, eta ustet Korsikako lurretan jokatuta izan zela, ezta? Halaxe da. Ba ez dut gehiegi gogoratzen, bai, gogoratzen dut, bueno, ni nahiko friki xamarra ez jokari kontu beran eta gogoratzen dut Korsikako selekzioan Remi Kabela zegoela jokatzen, Bai, Frantziako ligako jokari mitiko bat, baina, bueno, bai duela, hori nik uste dut, ez dakit, 2015 urte inguruan izango zela, ez dakit, bai. zehazki noiz, baina horren inguruan, ez da? Bai, Hori da, 2016 urteko maiatzaren 16an, 28an izan zen, Euskal Selekzioaren amaikakoa. Esango dizut, atean Iraizoz, atean Juri, Gurpegi, Elustondo eta Garrido, Aritz edo erdian- Gorka. Ez dakit, Elustondo jartzen du hemen eitb.comen, beraz, esango nuke Aritz Elustondo izango dela. Ondoren, Bai. zelai erdian Iturraspe Riko, bueno, kapa jartzen du, kapa ez dakit zehazki Derkapa, agian, bai. eskuin egalan ariko zen, Hala izango Zurutuza, zen, bai. Xabi Prieto eta Eraso. Eta bigarren zatian atera ziren, Riesko, Susaeta, Xabin Merino, Zaldua, Mikel González, Markel Bergara, Ansotegi eta Dani Gartia. Partida Buska, bat eta beraz. bat amaitu zen, eta bueno, irabazlea penalti jaurtiketetan erabaki zen, kasu honetan Euskal Selekzioaren gola Markel Bergarak egin zuen, Ara, eta jokalari bereziki golegilea izan bere kirol ibilbidean zehar, baina berak egin zuen gola, eta ondoren penaltietan Euskal Selekzioak irabazi zuen. Okerrez banago asteko egun batean izan zen, astean zehar, ez? Lan egun batean, eta Mhm. ez zen jende gehiegi gerturatu Korsikara, baina bereziki talde interesgarri iruditzen zait, Euskal Selekzioak berriz ere etxean jokatzen badu, izan San Mamesen, Mendizorrotzan, Anoetan, Sabarren eta Bide Xams estadioan, aurkari polita, zateke Korsika. Bai, egia esan, Korsika beti izan da ere irla bat oso mugimendu independentista handiarekin, eta isilik gelditzen ez den herria, eta bueno, egia esan, bueno, niri bideoa gustatu ditzen, ez? Horrelako hainbeste jende Frantziaren kaleratzea ospatzen eta kaleetan, kotxeekin, eta bozinak jo eta jo, sirenak altu, eta bai, eta bueno, bera, litzake, ez egia esan beste herrialde makala, beste partidat jokatzeko, eta horrelako ekimenekin ere, independentzia eta ofizialtasuna aldarrikatzeko. Beraz, bueno, berriro federazioak lanean jartzen den, eta horrelako partida sor ditzaken, eta bueno, akaso urtean partida xume bat egitea baino gehiago egin daitekeen, eta pixkanaka ez, entzun Euskal Selekzio hor dagoela entzun dezatela, UEFA-tik eta FIFA-tik, eta lehen esan dudana, egun batean ametsa egi bihurtu daiteken. Munduko kopa amaitu da, Josemari, Soropilaren lehen denboraldia ere amaitzear da. Esan behar dut asko gozatu dugula den lehen denboraldi honetan. Kasu honetan Ortzaizera gerturatzeko aukera ere izan genuen, lehen denboraldian. Baita Ea ere. bigarrenean, Euskal Herriko beste zelai batzuk ere ezagutzeko aukera dugun. Bai, Polita litzateke, nire aldetik esan bezala, plazer rampi bat izan da, eta entzulei dagokienez, utz ditzatela, iruzkinetan, gomendioak, iradokizunak, kritikak,
dena onartuko dugu, baina horixe, gaurko saioare amaitzear da, lehen denboraldia amaitzear, eta beraz, nire aldetik, Jose Mari, eskerrik asko, eta astera arte, ez dakit zerbait gehiago gertu, atxiki nahi duzun, baina dena zurea. Ez, bueno, lehenik te baina esan nahi dizut, bueno, Armaiako porran zuetan ederki oso makalibili gerala, baina, bueno, egia da lehen saioan bota nuen pronostiko asmatu duela, beraz, zure aldetik afari bat onartuko nukela oso gustora. Eta ez beste aldetik, bai, nik ere ederki gozatu dut denboraldi luze hau, azkenean luze egin baita. Eta, baina bai, egin hori, aipatu duzun hortzitzera bidaia, lehen saioak egin genituen, elkarrezketaren bat edo beste egin genuen. Hurrengo denboraldia nik uste gehiago ekarriko ditugula, maizago egin ditugu elkarrezketak hori ikusiko da eta gure sare sozialetan eta aipatuko dugu, baina bai, nik ere gozatu dut, espero dut ere entzun gaituenak ere gozatu duela, gure futbol ikuspuntua ikusita, bueno, gure historiak eta batez ere euskal futbolari ematen saiatzen garen babesa edo oihartzunagatik, eta bueno, orain soropilari dagokionez behintzat oporrak hartuko ditugu, ez guztiz oporrak, gu lanea jarraitu behar baitugu, oraingoz, kapitalismoaren biktimak baikera, baina bueno, hori beste kontua da, eta beraz, uda pasatakoan, edo iraila inguruan hemen izango gara berriro, gauza batzuk aldatuz, konponduz, hitz eginez, eta oraindik eta eduki hobea ematen saiatuko gara, eta beti ere, umore pixka batekin, eta garrantzitsuena, euskeraz. Horixe da, Jose Mari, plazer handi bat izan da, ez dakit oporrak non pasako dituzun, Donezte ben, Malvina uharteetan edo eta Groenlandian, baina goza ditzazula, aipatu duzu moduan, hau azken saioa da, baina sare sozialetan jarraituko dugu, historia txiki batzuk, edo eta aktualitateari buruz pixka bat hitz egiten, azkenean hau amaitu da, baina liga ere hastear dago, denboraldi aurrearekin hortxe dabiltza gure euskal taldeak, eta horixe, plazer handi bat izan da, oso ondo pasa oporrak, eta deskantsatu. Bai, berdintzuk ere, Bartzelonan jarraitzen dituzun egunak, Euskal Herriera zatozien ere gozatu, zure lurraz, edo akaso San Pierre eta Mikel Oian Txetxoren tabernan egoten bazara egun batean, aprobetxatu momentu horiek, eta besarka da handi bat zuri ere, Josu, ondo bukatu da, oraindik gelitzen da desiente eta futbolaz ere deskonektatu beharko du pixka bat, eta esan dakoa, besarka da bat, eta hurrengo denbo dira arte. Ondo izan. Aio. Agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika opari futbolaren munduan kontu zaru gari ez gara jarda ezagun bertain jokalari